Hasiera batean broma baten bezala hasi zen, taldekide batekin, esan nio nahizu eta mundialera baldin manoa. Gero etxera iritsi nintzen eta ja pentsatu nuen hobeto eta esan nuen, igual objektibo moduan polita izango litzateke ez. Lehenengo laguntza bilatu nuen etxean. Etxeko laguntzarekin esan nahi dut Anderrekin, Laboral Kutxakoarekin kontaktuan jarri nintzela eta berak bere laguntza eskaini zidala. Ondoren fundazioarekin ere kontaktuan jarri nintzen eta haiek ere laguntza handia eman zidaten. Eskertu behar diet eman didaten motivazioa ez, guztion artean ametsa betetzea lortu dugu. Laboral Kutxa, Euskadiko txirrindularitzari bere harrobitik laguntzen, bada beste modu bat.